Hala, egunon, bituteko guz letxugak eta garbitu egiten dugu. Lehenko bat egiten dugu txarrenak kendu, ze bakizu desperdizio asko deko, da gero egiten dugu desinfetetan ipini, ze da oso importantea hemen desinfetetea gauzak. Eta, bueno, gero beste berdurak eta egiten dugu zena da, garbitu, desinfetau, eta bota gero dana txarrikeri guztiek, botana organikora, ona botatzen dugu danak. Da horixe egiten dugune da. Lehenko beharra goizean gatozen orduen, beharrean azteko horregaz. Eta bai egiten dugu, kajak eta bota beren kutsara, plastikurata, eta beste kugu bat bedoku, basurea normala ona botateko. Da kartoia botatzen dugu kanpora. Izten dugu kanpoan, gero beste kutsara botateko. Kutsa batera forte botateko. Eta, bueno, atzo borratzen dana be, gauean edo egur dinokazia egiten dugu, botatzen dugu organikora. Ez dago egin balio, egiten dugu dana bota. Ean ari sobrantea, bota. Kaixo, hemen gaude Arratiako egoitzan, eta orain jan dute gure amamak eta gure aitite, eta amaitu dute, eta batu behar dugu dana, bale? Pues, egingo dugu. Eta bikarro badeko, plastikoa sartzeko, eta konpoz egiteko, eta bestea, zerbiletak eta beste gauzak. Eta hemen dekogu, pues, apurka-apurke, danok egiten dugu, eta hori da. Estamos aquí. Y ya con lo que nos queda, echamos aquí. Y ya tenemos todo reciclado.